Asko izan dira ezker anitzak, errenteria irabazizek eta orain Elkarrekin Podemos Izquierda Unidak urte hauetan lortutako aurrera pausuak. Bai ingurumenaren babesean, kultura anitza, herrikoi eta unibertsala sustatzearen alde, gazteen eta helduen bizikalitatearen aldeko defentsan, eta abar. Politika guzti horien batuketak, politika sozial eta progresisten udal erreferente bihurtu gaitu. Eta ez soilik Euskadi mailan, estatuan ere azpimarratzekoa da, errenteria estatuan kohesio sozialean gehien inbertitzen zuen udalerria izan zela 2017 eta 2018an. Eta horregatik sarituak izan gara bi urte haietan. Instituzioetatik ara dago gure militantziaren lana ere nabarmena da, bai auzo elkarteetan, mugimendu sozialetan eta azken finean herrigintzan. Urte hauetan, oinarriak ezarri, indartu eta garatzeko aukera izan dugu. Hortaz, ingurumen, kultura, kirol eta gazteria politiketan Elkarrekin Podemos Izquierda Unidak finkatu dugun ibilbidea egiten jarraituko dugu. Horretaz aparte, datozen bi urteetan errenteriaren etorkizunerako hausnarketa eta erronka estrategikoen definizioa datorkigu. APOaren eta bestelako planen berritze prozesuan baikaude. Eguneroko neurrietan, baina baita ere etorkizuneko erronka handietan gure aztarna utziko dugu. Errenteria berdeago, gorriago eta moreagoa behar dugu. Laburbilduz, errenteria bizitzaz betetzen jarraitu.